Ni eskulturara iristen naiz, agian igual ez biderik konbentzionaletik, ze azkenean nik unibertsitatean eskultura ez nun ikutu eta nintzen sentitu momentu batean ere erakarria eskulturagatik. Here's another thing that flew up in my mind like the razor blade in her wrist, locked in a closet of Deep Space Nine. Eta, bueno, baliteke igual esan zaun ez nintzala asko identifikatzen akademian edo arterreta, biloko arterretan eskultura egiteko formarekin edo, ez? Her veins are now popping like blue train lines. Still bumping on the bathroom floor, and not for the frost or what the mirror thought it saw. Niretzat oso zaila da banatzea eskultura eta edo nire praktika eskultorikoa eta nire bizitza banatzea oso zaila egite zait, zedea, bueno, azkenean bi alor bata bestearekin uztartuta daudena eta kontagiatzen dianak, ez? Hortaz, nola bizi naizen, nun bizi naizen, ze paisai daukaten egunero, horrek eragina handia dauka gero egiten dituten eskulturetan. Kaletik noanean, edo hiri berri bat bisitatzen detenean, edo taberna berri batera sartzen naizenean, ni beti oso adi nago ze gertatzen den bertako elementuekin, bertako objektuekin, bertako dekorazioekin. Ze erabaki estetiko hartu ditun taberna horren jabeak edo langileak inguratzen dion hori konposatzerako garaian, ez? Denok egiten dugu, neramak egiten du, neramonak egiten du, denok harremantzen gea moduren batean inguratzen digun horrekin, erabaki estetiko batzuk hartzen ditugu, ez? Orduan, ni egoten naiz horretara oso adi, eta batzutan buruan gordetzen ditu, baina askotan gehienetan argazkiak ateratzen dizkiet, ez bada oso indiskretoa edo horrelokesea. Nik proiektu bat egiten duten bakoitzean, gero osatzen dut kuaderno bat, eta kuaderno hauetan biltzen ditut proiektuak eman ditun irudiak, normalean eskulturak izaten diala, baina ere bai erreferentziak eta prozesu guztia, ez? Eta adibidez, hau da Iturribide kalean egin un proiektu bat, nun bertako tabernetako, gehien bat tabernetako eta denda ezberdinetako dekorazioan esku hartze bat egiten nuen, ez? Hemen dagoen pieza hau, berez, hau zen pieza. Bakarrik bilduta naukan, atera nuen argazkiak ateratzeko, eta hau hemendik geratu zen, eta azkenean bilakatu zen beste pieza batean. Esaten izuna, beti bizire daudela eta eskura aukiko banula, interbenituko nula. Nik nire lan egiteko modua dauka kolekzionismotik asko. Orduan, duela gutxi pentsatu nuen egitea pieza bat izango zena paiazo koro bat. Paiazoak ja badaukate gauza hau pixkat atzerak ematen dutena, ez? Eta gehiago portzelanazko figurak bilakatzen dianean, eta gehiago imitazio txarko portzelanazko figurak bilakatzeakoan. Nire lanak badaukala igual arkeologiatik zeozer, ze azkenean nik berreskuratu dut jendeak momentu batean botatzea erabaki du zeozer, eta botatzea erabaki du, baina bota aurretik bere bizitzaren parte izan da. Hortaz, zeozer esan dezake bere bizitza izan den horretatik. Ez, zentzu horretan arkeologia. Bai egia da, niri xente kostatzen zaitela esatea zeozer bukatuta dagoela. Adibidez, bukatutzat kontsideratzen dituten eskulturak, gordeta ditut. Zeukiko banituen hemen erekin, seguraski aldatu egingo nitula. Nire ustez, niri balio dietena da azkenean deadlineak. Esatea, erakusketa daukazu egun horretan, ez? Eta orduan, egun horretarako bai egiten den saiakera hori gauzak ixteko.